Konpontxokoren saltoki berria inauguratu dute Baionan, xahutzea apaldu, zabortegiak arindu eta prezio aparak eskaintzea du xede. Ezagunak dira izen deiturak eine izki zidaztego trabak frantses estatuan, Esteren Zubiko Ibañez familiarekin izan gara, ia hamarkada bat ari baitira auzitegiatan euren deitura defendatzen. Arratsalde on ikusentzuleok eta Baionako besten bost afitxa proposamenak ere ezagutuko ditugu, baina lehenik etxaletara jo behar dugu, dermatosis nodularrekin lotuta berritasunak bai ditugu. Ongi etorri. Behien dermatosi nodularra gaitzaren aurkako borrokan, taldeko immunitatea lortu da Pirineo Atlantikoetako departamentuan. Behien 175 da txertatuta baitako eta beharrezkoak diren 28 egunak ere pasatu baitira. Frantziako hego-mendebaldeko zonalde osoan lortu da taldeko immunitatea eta ondorioz, prefekturatik bidalitako ohar batean diote murrizketak arinduko direla. Besteak beste, gaitza ez dagoen zonaldeetara mugitu daitezke abelburuak. Hori bai, oraindik badaude debeku batzuk indarrean. Txertatzen ari diren zonaldeetara ezingo dira behiak eraman baldin eta ez dauden txertatuta eta Europar Batasunera ere ezingo dira eraman 60 egun itxaron behar baitira. Gogorarazi dute txertaketa nahita ezkoa dela eta ez errespetatuz gero isunak egon daitezkeela. Eine izkia daramaten izen eta deiturak frantses administrazioan erregistratzerakoan ohikoa da trabak eta debekuak topatzea. Esteren Zubiko Ibañez familiako Alexandra eta Emanuel Aizpek urteak igaro dituzte auzitegietan, euren semeek familiako Ibañez deitura eine izkiarekin izateko. Alexandrak 2017an izan zuen semea eta erregistratzera joan zenean, Ibañez était écrit sans tilde. Deiturak ez zuen eine izkirik. Akatsa zela pentsatu zuen hasieran, baina ondotik ezin zela einea ezarri erantzun zioten. Il n'y a pas droit de mettre le tilde. Semeak ez zuela bere deitura eta honek gogaitu egin zuela kontatu du Alexandrak. C'était pas mon nom de famille en fait qu'on donnait à mon fils, donc ça m'a vraiment gêné. Izan dira beste familiak ere euren seme-alaben izen deiturak einez idazteko borrokatu direnak epaitegietan eta helburua lortu dutenak. Et à ce moment-là, donc bere semeak 3 urte zituenean lortu zuen azkenean, deitura eine izkiarekin erregistratzea borroka bera eraman zuen familia baten txostena baliatuta. Emanuel Ibañezek berriz 2021an egin zuen bere semearen deitura aldatzeko eskaera eta Baionako prokuradoreari bere ahizparen txosten bera igorri zion. Et j'ai eu un refus. Ezezkoa jaso zuen. Iaz lortu zuen Emanuelek bere semearen deitura eine izkiaz erregistratzea, Renseko apelazio auzitegiaren ebazpen bati esker. En disant que justement ebazpenak Lojan Núñez barne ministroak eine izkia izan badezake, herritar jaioberri batek ere eskubide bera duela jasotzen du, eta horrek zabaldu dio atea Ibañez familiari. Ibañeztarrak euren deituraren grafia ia hamarkada batez auzitegietan defendatu ondoren, oraindik ere lanean segitu beharra azpimarratu dute. C'est vraiment nos origines qu'on perd en fait en transmettant un nom de famille qui est mal orthographié. C'est aussi une façon d'un peu enlever les minorités comme au Pays Basque, en Bretagne. Horrelako debekuek familien sustraiak mozten dituztela eta hizkuntza gutxituen berezitasunen galera ekarriko dutela salatu dute. Lehenbailen parlamentuak lege proposamen bat aurrera ateratzea ere eskatu dute, behin betiko jurisprudentzia egindadin eine izkia duten izen eta deiturentzat. Konpontxokoren saltoki berria inauguratu dute Baionan. 100 bat voluntario eta langile bat neurriz kanpoko kontsumoari aurre egin eta aldi berean konpondutakoak merke saltzeko xedearekin. Jendeak gauzak ekartzen dizkigu.
Jendeak badaki bere puska hori estatu honean dela, ez duela pena dela botatzea, martxan da, jantzia estatu honean da, beraz botatzeko partez ekartzen digute. Eta hori da gure helburua, hondarkindekiatara botatzen diren gauza horien kopurua txipitzea, gure gizarteak anitz botatzen baitu, anitz xautzen baitu, gehiegi. Jantzi, elektrogailu, altzari, denetarik 620 metro karratuko egoitzan. Beki ikusteko, hautatzeko, unkitzeko, eta hemen gainean beraz baditugu soinu tresnak edo ikusentzunezkoak, argiak, baditugu ere anetxeko tresna tipiak eta mubleak. Muble batzuk hor badituzu armairuak bisosetan. Tresna elektriko guziak ibiltzen dira. Norbaitek entxeatu ditu, badakigu badabiltzala, eta espali badabiltza berriz hartzen ditugu gila. Eta jauntziak ere, bada zera sailkatzaile talde zorrotza. Duela 3 urte sortu zen konpontxoko egoitza berean beti Baionako pontonen baina biltegia zen parte guztia bisitarientzat prest dagoia da. 370 metro karratu gehiago. Cherche un porte-bagage pour mon vélo. Osegorretik etorri da Preseski andere hau, bizikletarentzat material bila. Puskaleku baten bila etorri naiz, garesti baitira eta harritu nau leku itzugarrian dionen antolakuntza dio. J'ai trouvé ressourcerie et par curiosité, voilà. 100 voluntario batzuk alde fisikoan, mai pisuak mugitzeko, besteak alde teknikoan aparailu elektrikoa konpontzeko eta hautsak kentzen ere aritzen dira batzuk. Eskuetan urrea duten pertsonak, badira zera oso konpontzaile eta desmuntatzaile, brikolatzaile finak. Eta jende horiek nahi dute beren doain hori pixka bat gure gizartearen zerbitzuko eman. Xahutzea apaldu, zabortegiak arindu eta prezio apalak eskaini horixe helburua. Hainbat argiz, irusori janen nuke alde batetik kutsatu, bai gure gizartea da, sekula santan gauza gehien xautzen duen gizartea, ez da inoiz gertatu olakorik historian. Eta batez ere, mendebaldean, kutsatu ere, zera gure planeta kutsatzen dugu maila oso handian. Eta hirugarren helburua da, krisia garai hauetan, jendeak gero eta zailtasun gehiago duelarik hilabete bukaerara baliagarriak diren gauza batzuk merke erosteko aukera ematea. Ez dira bakarrak, inondik ere ekimen horretan badirantzeko egiturak lurraldean urruti joan gabe Tarnosen edo Itsasun. Hilaren 28an braderia eginen dute konpontxokon, dena prezio erdian. Baionako festen kartel ofiziala hautatzeko momentua iritsi da, urtero bezala Baionako festen karietara egiten den afitxa lehiaketan parte hartuko duten 5 afitxak aurkeztu dituzte ostiralean Baionako Euskal Museoan, aurten ere 100 pertsonen proposamenak jaso dituzte preselekzio garaian, hautagaitzak hainbat irizpideren arabera egin dira, eta aurten IAren erabilera ere sartu da irizpideetan. Baionako festen espirituarekin bat egitea da kriterio nagusia, festen elementuak agerraraziz, eta egilei askatasun osoa utziz. Aurten obra batzuk baztertuak izan dira, ez baitziren osoki gizaki batek sortuak. Aurtengo afitxetan berrikuntzak agertzen dira, orain arte askotan kritikatua izan den originaltasun falta aldatuz. Iraganean antzekotasun handiegia leporatu izan zaigu, beti gauza berak ikusten zirela. Aurten, ordea, autu desberdinak egin dira. Leon erregea oraindik ageri bada, aurten lehen aldiz omeleta bat ikusi daiteke, eta proposamenak askoz ere anitzago altira. Ilustratzaile bakotsak bere afitxari giro berezia eman nahi izan dio, besteak beste, pertenentzia, poza eta elkartasun nahasketa, kulturaren aniztasunaren irudikapena, intentsitatea, berotasuna eta poza, kultura, identitatea, festa espiritua eta festa errikoiak eta belaunaldien arteko festa espiritua.
17 urtetik gorakoentzat bozkak jadanik irekiak dira. Bozak otsailaren 24ean gauerritan bukatzen dira, eta fet.bayon.fr webgunean soilik egiten dira. Afitxak Euskal Museoan eta Turismo Bulegoan izanen dira ikusgai otsailaren 28 arte, Baionako festen afitxa ofiziala hilabete bukaeran aurkeztuko da. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak, txiki egiak, mintzabaikezela periferiak. Baionako gaztetxearen 10. urteurrenaren karietara antolatu zuten jaialdian, Odei Barroso entzuteko parada izan genuen besteak beste, ikusentzuleok bere rap doinuekin gure gaurko agurra. Bihar arte. Zergatik ditugu erdigunean begiak, azten ditugu bazterrak eta egiak, zerote iragu, txiki egiak, ez denez beratu, itzaraikezela periferia.